analistia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Abenduak bat ditu, asteazkena da, eta aste honetan bertan Iñigo Urkullu lehendakariak bide emango dio, hain zuzen ere, osasun larrialdiari. Ostiral honetarako deitua du baita ere labiaren batzordea. Eusko Jaurlaritzak astearte honetan iragarri duenez, osasun larrialdia lehenbailen deklaratuko da berriro. Auzitegi Gorenak Euskadin COVID pasaportea eskatzeko aukera bermatzen duela jakin ostean. Bestelako neurri batzuk ere aztertuko dituzte, baina oraingoz ez dituzte zehaztu zeintzuk izango diren. Hala ere, eskumenen barruan arditzaketen neurrien artean dira, ordutegiak eta aforoak murriztea merkataritzan eta ostalaritzan, mahaikide kopurua mugatzea edota itxierak bueltatzea. Horrekin batera, lurralde arteko osasun kontseiluari errege dekretua aldatzea eta maskara kanpoaldean ere derrigorrezkoa izan dadin berriro ere eskatuko diote. Ipar Euskal Herrian aldiz, udaz geroztik da derrigorrezkoa COVID ziurtagiria, bada bihartik aurrera ere kalean maskara erabiltzea derrigorrezkoa izango da, eta baita ere ekitaldi jendetsuetan. Izan ere kasuek gorakada izan dute azken aldian, eta astebeteko intzidentzia 424 kasuraino igo da 1.000 biztanleko. Eta koronavirusaren Omikron aldaeraren lehenbiziko kasuak Hego Afrikan agertu zirela pentsatu izan da orain arte, baina gaur jakinda aldaera berria ordurako Europan bazegoela. Herbeheretako Osasun Publikoaren Institutuak jakinarazi duenez, Omikron aldaeraren 2 kasu detektatu zituzten Hego Afrikatik abiatutako bi hegazkinak herbeheretara iritsi baino 2 aste lehenago. Txertoak aldaera berria moldatzeko 3 edo 4 hilabete beharko direla dio Europako Medikamenduen Agentziak. Eta osasun egoera zein den ikusita Durangoko azoka barruan zein kanpoan arduraz jokatzeko eskatu dute bai Gerediaga elkarteak eta bai Durangoko udalak. Atzera kontaketa hasia da, Durangoko azokak 56. edizioa hasiko du larunbatean, abenduaren 4 zuzen eta atzo egindako agerraldian nabarmendu zuten Gerediagatik eta Durangoko udaletik, esfortzu oso handia egiten ari direla aurtengo azoka ospatu dadin, kulturzaleak eta kultureragileak laguntzeko asmoz. Eta argi dute, guztion osasuna bermatzea dela lehentasun nagusia. Horregaitik, segurtasun neurri guztiak zorroztasunez betearaziko dituztela nabarmendu dute. Eta ekonomia gaiei helduta, VGP taldeak La Navalen arubea eskuratu du azkenean. La Naval Ontziola zenaren lursail nagusia bere ganatzeko 36 milioi euro ordaindu ditu VGP talde belgikarrak eta parke logistiko bat eraiki nahi du bertan. Taldeak iragarri duenez, lehendik dauden elementu eta eraikinak mantendu eta Ontziola zaharraren ezaugarri ikonikoak babestuko ditu. Ontziolak desegiteko prozesua abiatu zuenean kaleratu zituzten 175 langileak datozen egunetan hasiko dira kaleratzeari dagokion behin betiko kitapena kobratzen. Eta ekonomikoki itota daudela salatu dute abeltzainek eta esnearen prezioa negoziatzeko bitartekari bat eskatu dute. Ene sindikatuak salatu duenez, esnea ekoizten duten abeltzainak egoera larrian daude, produkzioaren kostuak handitu direlako eta industriak ordaintzen dituen prezioak baxuegiak direlako. Eta 4.020 euroko izuna ezarri diote, Aiaraldeko Ernairi Tubacexen izandako lan istripu bat salatzeko eginiko ekintzagatik. Diru hori jada lortu dutela nabarmendu dute Ernaitik, izan ere elkartasun dinamikak egin dituzte azken aldian diru horixe lortzeko. Gazte antolakundeko kidek diote ez direla egindakoaz damutzen. Ezin ditugulako laneriotzak onartu, ezin ditugulako laneriotzak normalizatu, ez direlako normalak, ez da naturalak ere, muturreko prekarizazioaren eta langile esplotazioaren adibide gordinena dira eta aurrean borrokatzea dagokigula. Eta bestalde, Ipar Euskal Herrian langabezia saria eskuratzeko baldintzak zorroztu ditu Frantziako estatuak. Aiara de Urreta.
Langabezia saria lortzeko baldintzak zorroztu dira Ipar Euskal Herrian. Tartean lan egin beharreko gutxieneko epea luzatu eta saria gutxitu du Frantziako gobernuak. Gaur jarriko da indarrean langabeziaren erreforma eta neurriek hautsak harrotu dituzte. Frantziako gobernuaren esanetan 3 helburu nagusi ditu erreformak. Epe laburreko lan kontratuen aurka egitean, langabezia kalkulatzean lan egindako epeak lanik gabekoak baino gehiago aintzat hartzea eta enplegu eskatzaileei lanerako laguntza gehiago ematea. Hala ere, sindikatuek ohartarazi dute prekarioenak prekariago egiten dituela erreformak. Horregatik zenbait neurriri helegitea ezarri zieten Frantziako Estatu Kontseiluan. Langabezia saria lortzeko baldintzak zorrotzegiak zirela argudiatuta, baina kontseiluak ez du onartu helegitea. Gauzak horrela, sindikatuek salatu dutenez, gaurtik indarrean egongo den erreformak ez du lanerako bidea arrasten eta pandemia betean aurrera eramatea maltzurra da. Eta bestelako gai batzuei helduta Netflix bezalako streaming plataformek ez dute beraien edukien 6% euskaraz, katalanez edota galegoz eskaini beharko. RZek Eskerra Republikanak azpimarratu du egindako akordioa ez zela hori eta ikusentzunezkoen legean, Madrilen ikusentzunezko lege horretan zuzenketak aurreikusi ditu. Era berean adierazi du kuotak ezartzen ez baldin badira, RZek ez dituela Espainiar estatuko aurrekontuak babestuko. Udane Arbeo. Netflix, HBO Max, Disney Plus edo Prime Video ikusentzunezko edukia duten nazioarteko plataformek ez dute bete beharko beren katalogoetan euskaraz, katalanez edo gallegoz duten edukiaren 6% kuota. Europako zuzentarauak ezartzen duen jatorrizko herrialdearen printzipioa aplikatzen delako. Hala baieztatu dute ikusentzunezko komunikazioaren lege orokorraren proiektua onartu ostean. Hain zuzen, plataformei kuotak ezartza adostu zuen RZek Espainiako gobernuarekin, baina Estatu Espainiarreko zerbitzu emailei bakarrik eragingo die, eta ez nazioarteko plataformei. Nosotros podíamos prever que el PSOE intentaría hacernos trampas, siempre lo preveemos. Hala nola Filmin, Flixole eta Tankerako ezarriko diete legez, hau da, Espainian herrialde katalanetan Galizian edo Hego Euskal Herrian sortuak diren zerbitzuei. Bada iragan astean RZek adierazi zuen Netflixen egongo diren Europako pelikulen 20% gutxienez katalanez, euskaraz edo gallegoz eskuragarri egon beharko dutela. Eskaintzen den edukia hizkuntzako ofizial batean eskuragarri badago, itzulita edo azpidatzita eskaintzan gehitu beharko dela derrigorrez. Baina atzo onartutako behin-behineko testua ikusita eta plataforma handiek edukieraren 6% gutxienez euskaraz, katalanez edo gallegoz ez dutela izan beharko aintzat hartuta, RZek zuzenketak aurkeztuko dituela iragarri du. Lege hori hobetzeko eta besteak beste Netflix bezalako enpresek hizkuntzako ofizialetako ekoizpen kuota aplikatzen saiatzeko, bere alderdiak Espainiako gobernuarekin hitzartu bezala. Esta ley, si realmente no cumple con lo acordado, con lo hablado, aunque sea un acuerdo de mínimos, Eskerra Republicana no la apoyará. Testua ez da behin betiko eta subiranisten arabera gutxiengoak soilik adostu zituzen. Gainera Espainiako gobernuak RZren babesa behar du aurrekontuak onartzeko eta beraz ikusteko dago zertan gelditzen den ikusentzunezko lege berria eta nola eragiten dion euskarazko, katalanezko eta gallegozko edukiei. Eta Disney katalanez edukiak ematen hasi da. Hizkuntza eskubideekin jarraituta azterketaz, euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatuko dute Bordelen. Euskaraz ikasteko eskubidearen aldeko beste mobilizazio bat antolatu du SEASKA, Ipar Euskal Herriko Ikastolen Federazioak, hain zuzen abenduaren 10. Azterketak euskaraz kolektiboarekin antolatu dute protesta, ikasketak euskaraz egiten dituzten ikasleek, azterketaz ere euskaraz egiteko eskubidea izan dezatela aldarrikatzeko. Antolatzaileek protestan parte hartzeko gonbita luzatu diete bai ikaslei, gurasoei, irakasleei eta euskaltzalei ere. Eta Elkartasun ikastolek 900.000 euro banatu dituzte ikastolen 8 proiektuei laguntzeko. Egitasmoaren gainean aritu da Bart Gakoak saioan, Koldo Tegitu ikastolen elkarteko lehendakariak. Egia izan da, gaur beharra dutenak bihar gainera izan daitezen proiektu sendoa da gure asmoa, ezta? Eta adibide ugari ditugu Elkartasun Kutxari eta Elkartasun ikastolei esker, gaur egun ikur diren ikastolak, esate baterako Armentia, Gasteizko Armentia, Bilboko Arrobia, Baionako Bernat Etxepare,
bere garaian ere eskatu zutela eta oraingoan pentsatzen dugu hori lortzea dela gure helburua. Bereziki laguntzak behar duten lurraldetara bideratu dira, hau da euskara ofiziala ez den lurraldetako ikastoletara, Trebiñu, Erribera, bereziki iparraldera eta Nafarroko Erriberara bideratu dira aipatu duzun diruak. Esate baterako iparraldera 300.056 euro, Nafarroa 320.000 euro eta Arabako Errioxara ere 80.000 eurora. Beste guztiak dagoen lanbide heziketako proiektu batera. Eta nazioarteari begira, jarriko gara gaurkoan ere, hain zuzen Latinoamerikara begira, Bero Satrustegi kazetariaren eskutik. Eguerdion, Bero? Eguerdion. Lehenik eta behin Hondurasera begira, jarriko gara, izan ere igandean izan zituzten hauteskundeak eta momentuz zenbatu denaren arabera, Xiomara Castro izango litzateke garailea. Oraindik ere bolsak kontatu behar dira, baina nor da Xiomara Castro eta zer suposatuko luke bere garaipenak? Bai, zuk esan bezala, antza Xiomara Castrok irabaziko ditu Hondurasen ospatu diren hauteskundeak eta hala herrialdeak duen lehen emakume lehendakaria bihurtuko da. Bere senarrak 2009an sufritutako estatu kolpea gogoratu behar dugu, bera izan baitzen mobilizazio entzutetsuenak antolatu zituena. 2021an hirugarrenez aurkeztu eta garaile atera da Hondurasko mapa politikoa irauliz. Bestetik, igandeko gauak amaiera eman zion indarkeriak markatutako kanpaina bati, Nazio Batuen erakundeak salatu duenez. Azken urtean gutxienez, arrazoi politikoak tarteko 30 erailketa salatu baitira. Hori gutxiez eta narkotrafikoak ere etapa bat markatu du 2021an, Juan Orlando Hernandezen jarri zuen fokua orain arte lehendakaria izan zenean. Los Cachiros karteleko 2 narkotrafikatzaile New Yorken ari dira epaituak izaten, eta hauek Juan Orlando Hernandezen dirua jaso zutela adierazi dute. Kartel hau da Hondurasen azken hamarkadan dagoen drogen negozioa kontrolatzen duena, eta salaketa horrek hartuko duen norabidea oraindik ikusteko dago, momentu zalako limbo batean dago, gainera herrialdea egoera berrira moldatzeko prozesuan dago. Jarraituko dugu zen nolako emaitzak diren azken behin betiko emaitza horiek Hondurasen eta zen nolako norabidea hartzen duen herrialdeak. Venezuelan, bestalde txabismoak bere boterea sendotu berri du, izan ere 23 estatuetatik 20 irabazi du Caracas barne. Bai, oposizioa 4 urtetan abstentzioaren alde agertu den arren, oraingoan abstentzioaren aurkako kanpaina egin du, hala ere ezin izan dio txabismoari irabazi estatu bakoitzeko gobernariak hautatzeko hauteskunde hauetan. Hala ere, honek indarra eta boterea finkatzeko aukera eman dio egun Nicolás Maduro buru duen txabismoari. Europatik begiraleek baldintza demokratikoak hobetu direla esan duten arren, irregulartasunak antzeman dituztela jakinarazi dute. Eta bestalde, azken aldian 5 urte bete berri dira, Kolonbiako bakea sinatu zutenetik, Habanak eta FARC taldeak, baina 5 urte hauetan gertatu dena ikusita ez daiteke egoera okerrera ere egin duela. Bai, hitz gutxitan hitzartutakoa ez da bete orokorrean, eta honek erailketak eta mehatxuak biderkatu ditu, baztertutako lurraldeetan aktore armatuak agertu egin dira, eta geroz eta kokaosto laborantzak gehiago daude. Honen harira, Katatunboko nekazarien elkarteko liderra den Oroa Quinterok, adierazi du estatuari etzaiola, komeni edo etzaiola interesatzen koka, kalamo edo mitxoleta laborantzak desagertzea. Interes ekonomikoak baitaude. Horren atzean nekazarien egoerak orokorrean ez du hobera egin, jazarpenek, mehatxuek eta lurrak errotik kentzeko saiakerek hortxe jarraitzen dute. Gaur duela 5 urte itxaropentsua ziruden bakeitunetik, herritarrengan ez da apenas deus gelditzen. Eta Mexikoko mugimendu zapatista Euskal Herrira ere heldu da, hemen izan da azken hilabetean, beraien aldarrikapenak esplikatzen. Besteak beste Tren Maila delakoaren aurkako proiektu hori izan dute hizpide.
Bai, hori da, zapatisten bizibira duela pare bat hilalte luze iritsi zen Europara eta Euskal Herrian geldialdia egin du. Aldarrikapen nagusiak naturgunen defentsa eta indigenek sufritzen duten zapalkuntza eta bidegabekeria salatzea izan dira. Bidaia honekin haien helburua borrokak elkarbanatzea izan da gehien bat. Ez eta heleneko 177 lagunek osatutako ordezkaritzak bisitatu du Europa eta haiekin etorri dira Batzar Nazional Indigenako kideak eta baita lurraren eta uraren defentsaren aldeko herrien fronteko kideak ere. Bero Satrustegi, eskerrik asko errepaso hau egiteagatik. Eskerrik asko zuei. Eta etxera, bueltatuko gara jarraian, kulturaren eskutik. 30 urtetan idatzitako kantuak bildu ditu Jon Maiak kantu bat gara disko liburuan. Agian egun batez jaikiko dira hasten ziren Matalazen azken hitzak. Gure izaitearen destino krudelean eraman gintuzten agian zugarra murditik. Baga, biga, iga, laga, boga. Hemen daukagu kantu bat gara, 30 urtetako letragintzan egin dedan ibilbidearen bilduma, antologia bat, nire kanturik kutxunenetako asko, hemen daude esplikatuak, azalduak, liburuan, baita ere kantagintzari buruzko gorazarre bat, ez da kantuaren formato harrigarri, liluragarri hori buruz, eta gero CD-a. Hainbat kantu ezagunen bertsioa dituena eta Euskal Herriko kantari eta lagun askorekin batera grabatu ditudanak. Niretzat altxor bat da hau, hemen daude Gari, Mikel Urdangarin, Aire Aizpa, Gazier Etxeandia, Xabier Amuriza, Pirritx, Anton Latxa, eta, izugarria da, nire alaba ere hemen dago, Eire, eta azkenean Maite Mutu Berriaren ilustrazioak, denetarik, ezin naiz gustorago egon, oso eskertua eta oso pozik. Hain zuzen, kantu bat gara, berazken lanari buruz hitz egiteko dugu pantaiaren beste aldean Jon Maia bertsolari eta idazlea. Eguerdion, ongi etorri. Ez da entzuten, arazoren bat dago konexioarekin edo... Orain bai, ibarkatu. Eguerdion bai. Ezaten genuen ez, kantu bat gara, diska liburua argitaratu berri duzula, hain zuzen, aurten 30 urte bete diren honetan ez, lehenengo letra idatzi zenuenetik beste talde batentzat, eta dagoeneko, esan beharra dago, 170 kanta inguru jorratu dituzula Euskal Herriko hainbat talde eta bakarlarientzat. Nola kabitzen da guzti hori liburu batean? Guztiare ez dago ez da, baina bai hautaketa bat edo esango genuke bilduma bat, antologia txiki bat, denetarik egon dadin saiatu naiz, liburuan batetik kontatzen ditut nire kanta horiek nondik etorri den edo azaltzen dut, zertan inspiratu nintzen, batzutan testuinguru historikoa, olako gauzak, eta gero ja diskoan 15 kantu aukeratu ditut, lehenengoetatik hasita, lehenengoak izan ziren lehenbiziko bala, Gora Herria, Negu Gorriak entzat idatzitako hoiek, eta gero diskoan bertsioneatua dagoen berriena izango da, Akelarre pelikularako idatzi duena. Eta tartean denetari pixka bat egon dadin saiatu naiz. Eta CD horretan, diska horretan, hainbat musikari eta kolaboratzaile badaude ere. Bai, batzu lagunak eta beste batzutan jatorrizko kanten abeslariak, eta hor ere, nik esaten dut hor dago laneri gustatzen zaidan Euskal Herri hori, ez da, Xabier Amurizatik hasi eta Asier Etxeandiaraino. Aire Aizpetatik hasi, Urepeletik eta Gasteizen Juan Sociedad Alkoholikaraino, ez da. Hori da daukagun panorama zabalaren lagin bat bezala, eta, ikaragarrizko luxua da, niretzat CD batean, halako jendea biltzea, nirekin batera kantatzen eta nik idatzitako gauzak, ezta? Amets bat bezala da, olako liburu bat eta CD bat osatu alizatea, ez nuke inoiz pentsatuko olako ezer egitera iritsiko nintzenik.
Eta aurrerantzean emanaldiak, kontzertuak aurreikusten dituzu? Bai, ja kontzertu batzuk baditugu hitzartuak, eta lehenengoak izango dira abendua bukaera aldera, 29an, Vitoria Eugenian, ja salduta dago dena, sarrera gutxi batzuk uste gelditzen direla, gero urtarria 6an erregegunean Bilboko Arriaga Antzokian izango gara, bietan ere gonbidatuak izango dira eta emanaldi oso bereziak izango dira, eta 3. Urtarria 8an Zumaian ere herrian bertan. Hori dena normal xamar joaten bada, ez da ikusiko dugu, berriz ere iluntzen hasi zaigu panorama kulturgileei eta ikusiko dugu zer egin dezakegun. Jadi jarraitu beharko dugu zenolako bilakaera duen guzti horretena den, lehenik eta behin diskaliburuaren aurkezpen ofizialak egin beharko dituzu. Ez da zintzuk dira badatak edo lekuak? Bai, aurkezpenak oholtza gainean esan ditudan horiek izango dira. Arriagakoa, Donostikoa, Vitoria Eugenian eta Zumaiakoa. Eta bestalde, deitzen diguten lekutara jungo gara, horretarako propio musika talde bat osatu dut, goi mailako kantariekin, oso formazio berezia, txeloa, akordeoia, perkusioak eta pianoa, ez da, orduan, aurkezpena ja, behin 3 lehenengo hauek eginda, hor zeharri biliko gera. Adi jarraituko dugu guztiari. Jon Maia, eskerrik asko gurean izateagatik eta sorte hone bide berri honetan. Hori da, eskerrik asko zuei gogoratzeagatik. Eta bestelako gaiei helduta ikusentzunezkoak ardatz laster hasiko da BBK Mendi Film Jaialdiaren 14. edizioa ostiralean hasiko da, abenduaren 3tik 12 bitartean ospatuko da, eta tartean 11 euskal film izango dira aurtengoan. Xehetasun guztiak emateko dugu pantailaren beste aldean, Aitor Helduaien komunikazio arduraduna. Eguerdion, ongi etorri. Berdin, eskerrik asko. 14. edizioa izango da aurtengoa, esan dugunez. Zenolako programazioa aukeratu duzue aurtengo ediziorako? 10 egunez, pentsa, 44 zine saio. Eskainiko dira Bilboko sala BBKan, Euskalduna Jauregian eta baita Golem zinemetan ere, beraz, aldoratik zine zale denak eta bereziki mendiko zine zale denak baduka nora jota zer egin, ezta? Guztira 52 pelikulek osatuko dute aurten programazio hori, gero horretaz gain hainbat hitzaldi erakusketa ere egiten dira, orotara 11 hitzaldi desberdin Bilbon aipatu egoitza horiek eta horietaz gain ere beste hainbat egoitza ere gehituz eta erakusketak ere 6 baditugu, Ondare Aretoan, Itsas Museumen, Zabalgune eraikinean, Alde Zaharreko erakusleioetan, metroan, beraz, Bilbo mendi arnasten ari da dagoeneko, bereziki data horri begira, ez? Datorren bariku ostiraleko abenduaren 3ko horri begira. Programazio osotua eta mardula beraz, eta asteineko ekitaldia izango da larunbatean, Euskalduna Jauregian eta nabarmentzekoa mendiak 1976 filmaren mundu mailako estreinaldia izango dela. Zer nabarmenduko zenuke film honetaz? Hasteko eta behin etxeko produktua dugula. Erabat Luis Arrieta iruditan duzuen lagunak zuzendariak gorpuzutako proiektu bat da, Nafarrotik errotu eta mundu osora zabalduko dena, hemen BBK Mendi Film Bilbao Bizkaian estreinatuz. Bide nabarret hori izan da, nabardura oso politia da urten, eta 14. edizio honetarako saio ofizialera begira 10 euskal film izango ditugula, eta saio ofizialetik kanpo beste euskal film bat ere beraz hori ospatzekoa da. Eta ondo diozun bezala ez, mendiak 1976. Atzean sekulako backgrounda, sekulako historia daukan pelikula bat, non erakutsiko zaigun 76an, Iruñako udaletxea aurretik Range Rover batzuekin Afganistango 7.000ko batera abiatu zen espedizio baten historia. Espedizio hark Shahaur izan zuen jomuga, 7.116 metroko gailur bat, bide batez lehen euskal 7.000ko historikoa izan zena, baina netzen dena loria izan, ez beharretik ere dezente izan zuen espedizio hark berezikila gailurro osteko gertaeretan. Istripu hartan kidetako bat zendu hil, bezetako bat larri zauritu eta ebakuazio reskate oso zail bat behar izan zuen. Eurek beren kabuz nahikoa ez, naparrak, eta han oinarrizko kanpalekuan, kanpaleku nagusian, kide zuten
espedizio poloniar bati laguntza eskatu zieten eta hauek bitan pentsatu gabe elkartasun jarrera ikaragarriarekin lagundu egin zuten. Eta honik atera gainera, zaurituta zegoen espediziokide hura. Arrezkero, euren artean alakoa nahitze ikaragarri bat sortu zen, harreman ere mantendu zuten, 3-4 urtetan gutun bidez, Euskal Herria eta Polonia lotuz, baina gero lege martzialak eta komunismo garaiko garaizurrunek Polonian bereziki eten egin zuten harreman hori, eta arrezkero ez zuten elkarren berririk. Ariketa, aipatu dizuan zuzendari horrek, Luis Arrietak, berezaren nolabait sugarra piztu zuen, Super 8ko irudi batzuk aurkituta, eta filma bat egiten hasi zen, eta elur gola handi bat eginta azkenen filma horretatik, eta naparren histori hutsa izatekoa zen pelikula, azkenean poloniarrak ere lokalizatu, eta haiek ere biltzerainoko pelikula puska bat da. Eta gindatxo polita, oso polita gainera izango da, Euskalduna jauregian, larun batean eta iluntzeko 7 hasiko den ekitaldi horretan, 45 urte eta gero, aipatu espedizio kide horiek, elkartu egingo direla eszenarioan. Horrelako film hunkigarriak bilduko dira BBK Film Festivalean, esan bezala ostiraletik aurrera, eta aipatzekoa ere online ikusteko aukera izango dela, film horiek aurreko urtean bezala ez dakit hemendik aurrera ere formatu bikoitza hori mantenduko duzuen. Bai, iaz ere garbi esan genuen, pandemiak eragindako neurri bat izan zela, baina geratzeko etorri zena eta laxe ari gara urten bertan ere, eta arrakastaz gainera, dagoeneko nolabait ere aurre salmena jarrita dagoelako eskaintza hori, eta bai, aipatu 52 pelikula horitatik ia guztiak, denak ez, badira zuzendari edo ekoiztetxeak euren horretarako baimena eman nahi izate zutenak, beste bide batzuk jorratzeko, baina nalde gehientsunak bai, era desberdinetan gainera, izan multzoka edo izan banaka ikusteko modua izango da, orain aurrez alokatu eta ja abenduaren 4tik indarrean jarriko den eskaintza horretan. Beraz, aurrez aurrekoan espero dugu eta egia da gauzak traketxan gertatzen ari direla, baina neurri guztiak ondo betez ospakizun polita izango dela urten BBK Film Bilbao Bizkaia, eta berdin baita ere online jarraitu nahi duten guzti horientzat ere, mendiko zinemaren inspirazio eta magia guztia iritsiko dela. Gonbidapen horrekin geldituko gara, Aitor Helduaien, eskerrik asko zaitasun guztiak emateagatik. Hurrengora arte. Bai, hurrengora arte, ondo izan. Eta gaur bezalako egun batean, duela 13 urte zendu zen Mikel Laboa minutu batean bildu dugu bere ibilbidea, eta horrekin utziko zaituztegu tarte bat, eta jarraian itzuliko gara, gaurkoan Andres Urrutia euskaltzaina elkarrezketatzeko. Orain arte. Litzake galtzea dena, ustelak lurpera, bizitza handiena, galtzea litzake galtzea dena. Galtzea dena. Heldu naiz eta zirrara nau hartu, iratzepago gaztainondoek naudea gurtu. Oio egingo dut mairu baratzetan, entzuidazu berriro, zure oihartzun unkituak bilnazan maitekiro.
Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Andres Urrutia, Euskaltzain burua. Eguerdion, eta ongetorria Hamaika Telebistara. Eguerdion zuri, eta ikusten ari diren guztiei. Euskaltzaindiak mende hurrena betea duela 2 urte, bete zuen mende hori. Etengabeko berritze prozesuan dagoela esan daiteke, eta horren adierazlea da ez, txokoan urgazle eta ohorezko berriak izendatu zenituztela. Bai, aldian egiten ditugu alakoak, beharrezkoa baitira, hain zuzen ere Euskaltzaindiaren etorkizuna bermatzeko, besteak beste. Bai, eta filosofia horixe da, ez da, Euskal Herri osoko eta lurralde guztietako pertsonak, batez ere euskalgintzan ari direnak gure ganatzea, hurbiltzea eta geroko lanetan eta geroko aleginetan, bazkide, hitza erabiliko dut, ez dira, bazkide kide berriak izatea. Guztion artean egiten baitugu Euskaltzaindia, sarritan hori ahaztu egiten dugu, ez da, guztion arteko lan kolektibo bat da, erakunde bat da, eta orduan nik esango nuke norbanakoen lanen gainetik, Euskaltzaindiatik datorkigun mesua hori izan behar dela, lan kolektibo baten alegina. Euskaltzainen profila urte hauetan zehar aldatzen ari dela esango zenuke? Guztiz. Nik uste dut ulertu dugula beti topikoetan erabili izan da Euskaltzaindiarena, ez da, apesak ziren nagusi, eta hori apesak ez dira nagusi espalditik. Nik esango nuke baita ere hizkuntzalariak garrantzitsuak zirela eta garrantzitsuak dira, eta hizkuntzalariekin batera ere gizartearen eremu desberdinetan ari diren lanbide profesiotakoak, hizkuntza teknikariak, komunikabidetakoak eta bar hor ditugula. Eta hor dauela Euskaltzaindiaren eta nik esango nuke Euskararen etorkizuna. Baldin eta ulertzen baldin badugu Euskara dela hizkuntza bat, gizarte moderno batentzat baliagarri eta erabilgarri dena, jakin behar dugu gizarte moderno batentzat, moderno esango nuke eta gaurko gizarte honetan hizkuntza bate betetzen dituen zeregin guztietako ordezkariak, nolabait esateko, edo pertsonak edo eragileak egon behar direla hizkuntza baten akademian. Eta aro berrietara murgiltzeko edo eta moldatzeko bide horretan hainbat aldaketa eraman ditu aurrera Euskaltzaindiak azken aldian. Horietako bat nabarmentzekoa da digitalizazioa, digitalizazio prozesu hori. Zenolako edukiak, zer aurkitu dezakegu Euskaltzaindiaren webgunean? Nik esango nuke 2 norabide nagusi izan ditugula horretan. Lehenengo norabide izan da, 100 urtetan batu, bildu egin dugun jakituria hori, euskararen inguruko jakituria hori eskaintzea. Eskaintzea, batez ere, kontuan hartuta gaur egunean gero eta nabarmenagoa dela biblioteketan eta abarrekoetan, eta ikertzaileen aldetik nik esango nuke, gero eta joera handiago dauela, hor dauden edukiak modu erraz batean, modu online batean eskaintzeko. Hori egiten ari gara. Horrekin batera, baita ere, beharrezkoa da, ezagupidearen transferentzia hori horren barruan, bigarren puntua, eta bigarren puntua da Euskaltzaindiak, nik esango nuke euskara batua hasi zenetik, eta euskara batua Euskaltzaindiaren lehenengo zeregina da, 1918 eta 1919, gero guk asko azpimarratzen dugu, eta sarri esaten dugu, Arantzatzuko biltzarra eta bai, baina aurretik dator Euskaltzaindiaren zeregina eta Euskaltzaindiaren aleginak, Gipuzkera batua osotua hortxe dago, azkoerena, gerra horreko. Orduan, bigarren asunto horretan, erabiltzaileari tresna batzuk eskaintzea, gaur egunean ditugun baliabideak kontuan hartuta, modu erraz batean, erabiltzaile horrek izan ditzaken zalantza linguistikoak eta abarrekoak konpondu ahal izateko edo behintzet orientabide batzuk emateko. Hor, begira, gure gana etortzen direnak mota askotakoa dira. Demagun esate bateako erabiltzaile arrunta, kalekoa, egunerokotasunean dabilena, eta hor zalantza puntual bat izan dezakena. Gero badator, komunikabidetan ari dena euskara tresna gisa, lan tresna gisa erabiltzen duena. Badira irakasleak, badira profesionalak euskeraz ari direnak, horiek beste maila batean ari dira, horiek eskatzen dute gehien bat lexikografia, terminologia, esamoldeak eta abar.
Eta hoiei ere eskaini bertzaie euskaltzaindiaren ikuspegitik hori. Eta nik esango nuke, 3. maila batean hori dira adituak, nolabait espezialistak, bereizlariak, horretan ari direnak, hizkuntzalaritzaren ikuspegitik eta bar, eta hoiei ere eskaintzen dio gure ikuspegitik, berrikitan egin duguna, ze esango izut, alako edizio bat, 18. mendeko testu ez ezagun batzuen edizioa. Eta edizio hori zer da, horiek erakusten dute, merkataritza tratuetan eta barrekoetan euskera ere erabilia zela. Askok pentsatzen, kontra pentsatzen bazuten ere, hor badaola presentzia bat. Hori aztertzen eta hori eskaintzen, nik esango nuke maila duin batean, akademiko batean egitea, hori euskaltzaindiari ere badagokiola. Hala egiten dugu. Sare sozialetan ere baduzue presentzia, Twitterren zaudete, Facebooken zaudete, Instagramen zaudete, bakoitzak xede bat du, ez? Baina zenolako argitalpenak egiten dituzue? Bai, eta gainera hori guretzat nik esango nuke ardatz nagusia izan dela azken urteotan. Eta ez bakarrik gure kasuan, beste askoren kasua beha hortxe dago, baina badago halako jokaera bat egon daiteke akademia baten aurrean paratzen garenean eta akademia baten aurrean gaudenean pentsatzea, olako leku sakratu, nola baiteko erdi izkutuko, erdi ez ezaguna, eta bestia. Akademia batek eta euskararen akademiak askoz gehiago ez bada erabilgarri, ez bada onuragarri euskaldunentzat, akademia horrek ez du inolako sentidurik, ez du inolako esanerik. Azken baten, tresna bat izatea, nun baiten dauena, baina inork ezagutzen ez duena, inork erabiltzen ez duena, inorentzako erabilgarri eta lehen esan dudana, eta onuragarri ez dena, horrek ez dauka logikarik. Hori egin dugu, horrexaitzi sare soziala dira guztiz garrantzitsuak. Kontua da euskaltzaindiari dagokiola hizkuntza araua, atera da hitza, batzuk esango dute, arau emaile badatoz, araua, gomendioak, irizpenak eta abar, nahi baldin badugu euskera kultura hizkuntza izatea, bai, ez dugu katuko, lan hori eman zitzaigun, orain dela 102 urte eta lan horretan jarraitzen dugu, baina bigarrena. Hori bezain garrantzitsua da, arau, gomendio, irizpen, hori zabaltzea, banatzea, gizarteratzea. Gizarteak ez badu erabiltzen hori, bajai daukagu. Esaterako lehen komentatzen zenuen, ez? Zalantza linguistikoak argitzeko bidean zabiltzatela. Sare sozialen bidez ere egiten duzue hori? Bai, aleginak, modu badiotzut erraz batean, labur batean, pixkanaka, pilula batzuen bitartez, eta hor uzeiren elkarkidetza ere badugu, eta horren bitartez, gure hiztegia, esate bateako, zabaltzen, egunotan, ari gara, euria gora eta euria bera. Euriaren inguruan, lupetzaren inguruan, zer nolako fenomeno atmosferikoa dauden, sumendiaren inguruan, berrikitan, hoien inguruan, zer dauen euskararen ikuspegitik eta zer eskaintzen zaion erabiltzaileari, eta edozein erabiltzaileari esango nukenik. Eta ikusentzunezkoen aroan gauden honetan, YouTubeen ere, presentzia duzuen, bideo, igotzen dituzue, zuen lana ikustarazteko ez, nola bait. Hori da. Gu ez gara, euskaltzaindia, eta nik esango nuke oroar, lehen esan dudan, ezta? Akademia baten egitekoak, akademia baten eginkizunak, ez badira plazaratzen, ez badira gizarteratzen, ez badira jentearen eskuetan jartzen, oso alperrekoa geratzen dira. Azken baten, badirudi, han bildutako aditu zenbait zuren arteko gauza barneko gauza bat balitz bezalaxe, ez. Begira, guk urrengo urteetarako digitalizazioarekin batera, badaukagu, bere biziko alegina egingo dugu, nazioarte mailan, bere biziko aleginak egingo ditugu profesionalizazio mailan, bere biziko aleginak egingo ditugu esateako gizarteari zerbitzu eskaini nahian. Eta hori da gurea, ez da? Eta asmoa daukagu, eta mentzatzen dut neurri batean gauzatuko dugula, eta horretan garrantzitsuak izango dira urgazle eta ohorezko sartu berriak, ikusteko gure lana, gure arauak, gure irizpen, gure gomendioak, guk egiten ditugun proposamenak noraino iristen diren gizartearen barruan, eta nola hartuak diren gizarte horretan ari direnen aldetik. Eske, jendardeko zabala hartzen ditu horrek. Bai, hartzen ditu alakoak, baina gero jakin egin behar da feedback, hau da,
Hoiek ere zerbait esango digute seguru asko, eta esango digute hau badabil edo hau ez dabil, eta hori garrantzitsua da. Mende bat du Euskaltzaindiak, horixe esan dugu, urte luze hauetan gizarte aldatu da, Euskaltzaindia bera ere aldatu egin da, eta noski Euskara ere nolabait eraldatu egin da, ez? Mailegu berriak edo hitz berriak txertatuz gure hiztegira. Zeintzuk nabarmenduko zenituzke? Hainbat. Ezinezko izango litzateke 2 minututan zerrenda luze hori, ez da? Esan nahi dut, gaur egunean hizkuntzak badoaz eta euskarare badoa. Eta euskara doan neurrian Euskaltzaindiak egin behar duena da, eta parkatu nire aipamena, notario lana. Hau da, egin behar duena da, gizartean, jendartean zer dabilen eta hori jaso. Eta ikusi, ia horrek lehendik daukagu dituguna kontuan hartuta, gauzagaren ofizialtzeko neurri baten eta esateko, honek badu etorkizunik, edo ez. 1000 azpimarratuko nituzke, eta gainera baten bat azpimarratuko banu, seguru asko lexiko batzordekoak azarratu egingo lirateke ez dudalako esan, ez daki zein bestea. Eta ez da ies egitearren, da gauza diren modukoak. Esatateako nik esango nuke oso modu esanguratzuan hasi dela gure Euskaltzaindiaren hiztegia. Gure lana ez da hiztegiak egitea gaztelaniatik euskerara eta euskerare gaztelaniatik o frantsesa, gure lana da euskeratik euskarara, euskara hiztegia, definizioak, adibideak eta adierak ematea, eta baita ere nola ez, forma jakinak. Horretan mamitzen dugulako euskera batuaren lehen tresna, ez da, hiztegi hori. Eta Euskaltzaindiak dituen xedeak betetze aldera, hainbat gizarteko erakunde eta eragileekin batera egiten duzue lan, bai Hego Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian? Bai, eta hor zilegi bekit esatea gauza nik esango nuke garrantzitsua. Euskaltzaindia hasieratik bertatik izan ditu 2 sail. Bate izan da ikersaila, itzin du, gramatikaz, hiztegiaz, onomastika, toponimia, literaturaz, eta ahoskeraz, eta abar diarduena. Baina gero badago beste bat, jagon saila. Sortzaileek eure pentsatu zutelako, euskararen egoera, orduko euskararen egoera kontuan edo aintzat hartuta, beharrezkoa zela euskararei bultzada bat ematea, euskararen sustapenean jarrututea. Eta orduko diputazioak eta aldundiek egin zuten hori gu jarraitzen dugu. Baina gu badakigu, jagon sailean, gu ez garela bakarrik. Badakigu beste erakunde batzuk badaudela. Badakigu beste nolabaiteko ekimen batzuk badaudela. Komunikabideak, esate baterako, euskal gintzen dabiltzaten hainbat eta hainbat elkarte, irakaskuntzan ari direnak, eta orduan zer egiten dugu? Tokian, tokiko herrialdean, herrialdeko jendearekin, euskalgintzaren jendearekin bildu, batu eta beraiekin batera jokatu. Nola? Foro moduan. Hau da, nola? Leku moduan. Gogoetak egiteko leku bat eskainiz. Berrikitan, oraintxe dela denbora gutxi egin dugu Nafarroan, arinago egin genuen Molak legeari buruz Ipar Euskal Herrian, hori egiten dugu Euskal Herriko lurralde guztietan, eta seguru nago datorren urtean ere beste batzuk egingo ditugu. Gaiak beti puntuan hartuta euskararen sustapena, eta gero, errealitate horiek, hau da, realitate desberdina baitira, euskal lurralde desberdinetan, eta lurralde bakotxak daukan berezitasun edo ezaugarri horiei men eginez. Beraz, nola baiteko zubilanak egiten dituzue, eta azkenean baita ere politikagintzan eragina du zuen lanak, ez? Azken finean, eremu horretan batzuetan adostasunak lortzea zaila da. Bai, eta gogo eta gune horiek sortuta, guk egiten duguna da, gogo eta gune horietatik ateratzen ditugun ondorioak helarazten diegu beste agintari publikoei, erakunde ofiziala garen neurrian Hego Euskal Herrian, eta Ipar Euskal Herrian, oraingo egoera edo nolait erakunde edo egitura berriekin, elkargoarekin, badaukagu hitzarmen bat eta horren bitartez, elkargo horrek kontuan hartzen du Euskaltzaindiak esaten duena euskarari dagokionez. Beraz, hori da gure lana. Euskal Herria lurralde desberdinek osatzen dute,
Euskaltzaindia guzti horietan dago, Euskaltzaindia azken baten da mugaz gaindiko eta mugaz onaindikoa, eta hori 1918 urtetik, orain euro-eskualdeak eta modan daudeneak Euskaltzaindia aspalditik hizkuntzaren ikuspegitik egin zuen. Hori, Euskaltzainak ditugu Ipar Euskal Herrikoak, Hego Euskal Herrikoak, Hego Euskal Herrikoaren barruan Euskaltzainak ditugu Bizkai, Araba, Gipuzkoa zein Nafarrokoak, ze esanik ez, iparraldean Xuberotarrak, Benafarrak eta Lapurditarrak, baina guztiok onartu behar dugu, eta guztiok onartzen dugu, horrezaitxik esan dut hasieran lan kolektibo bat egiten dugula, bakotxa bere lekutik etorrita, bakotxa bere jatorritik etorritza, guztio bat egiten dugula. Eta bat egiten dugu hori da Euskal Herri osoari eskaintzen dioguna. Inori, nolabait, ezer kendu gabe, den mendrenik ere kendu gabe, baina guztion artean, alegin bat eginda, alegin kolektibo bat eginda, ia guztion artean gauza garen, herri nik esango nuke komplikatu honetan, herri moduan zerbait eskaintzeko eta euskararen inguruan ze esanik ez bakarrik eskaintzeko espada gozatzeko eta gorpusteko horretan ari gara azkeneko 102 urtetan. Eragile horien artean ere badira, eragile kulturalak, ez? Kultural eragileak. Zenolako garrantzia du kulturak euskararen transmisioan? Nik esango nuke erabatekoa. Hau da, euskara bera, euskal kulturari gabekoa ez da ezer. Euskara bera, azken baten izan daiteke nolaiteko bolapuk bat, esan dudana bezalaxe hasitako batzuen edo jakintxu batzuen artean erabili daiteke. Baina euskara bera gauzatu eta gorpustu egiten da gure gizartean, gure eguneroko bizitzan. Orain dela 40, orain dela 60 urte, horren gorpusketa behar bada izango zen nekazaritzan edo arrantzan. Gaur egunean gure herrietan, gure hirietan, gure kalekoetan, gure ikastoletan, gure unibertsitatean, gure lanbidetan, eta hori kasu egin behar diogu. Euskarak egundoko korpusak eta sortu ditu azkeneko 30 urtetan horri aurre egiteko. Ez genuen inongo terminologiarik, ez genuen inolako lexikorik gauza batzuk izendatzeko. Kontu horiek, funtzio horiek, zeregin horiek izendatzen eman dugu 30 urte, eta horretan ere ari gara. Eta horretan jarraituen behar dugu, edozein hizkuntzak egiten duen bezalaxe, esan diot hori ez da berria, baina horretarako behar dugu kultura. Eta kultura euskaratik bertatik sortua, eta kultura egiteko kulturgilea behar dira. Eta kulturgile horien barruan ez da euskaltzaindia, baina euskaltzaindia bat da, baina ez da bakarra, beste guztiekin batera ere jokatu egin behar du. Euskararen eguna, ate joka dugun honetan, euskara aldarrikatzeko, sustatzeko eguna da. Zenolako hausnarketa egingo zenuke euskarak bizi duen egoeraz? Gazi gozoa. Gozoa ikusten dugulako zabaltzen doala. Ikusten dugulako gero eta nik esango nuke esparru berriak irabazten dituelako. Gazia, eta ni itxasaldean ibilitakoa naiz, gazia, batzutan nahi dugunaina ez dugulako aurreratu beharko gendukeen lekuan. Oro har, nik esango nuke realista izan behar dela. Oro har, nik esango nuke bultzatu egin behar dugula. Oro har, nik esango nuke lehen izan genuen euskararen nolaiteko borondatezko atxikimendu hori ez berreskuratu, espada gorde mantendu eta urrengo belaunaldi transmititu. Begira, adibidea jarriko dizuet. Orain dela denbora gutxi eskuratu nen Katalunian liburu bat oso polita, El Català Fàcil. Eta gainera, egilearen tesia oso aplikagarria da gure kasuan. Eta da esatea, hemen katalaneraz hitz egitea baldin eta arazoa bat bada, eta hitz egin ahal izateko hizkuntzalaria izan behar baldin badut, alperreko lana, beste hizkuntza batzuek ez direzkiate horren besteko oztopoak jartzen. Nik esango nuke euskararen ikuspegitik naturaltasun hori bilatu egin behar dugula. Baina naturaltasuna, eta baten batek esango dit, naturaltasuna bai euskaldun zaharrak eta berrien artean, guztion artean. Guztiok osatzen baitugu hain zuzen ere gure gizarte jendarte hau.
eta naturaltasunez jokatu behar baldin badugu. Eta lagunduz, euskara ikasten ari denei, eta euskara sekula santan ikasiko ez duten hori, baina euskararekiko errespetua erakusten duen horri, pixka bat eduki batzuk emanez, eta esanez begira, euskara garrantzitsua da, badu kultura bat, baditxu letra batzuk, baditxu testu batzuk, orain gainera literaturaren aldetik oso nik uste dut zabalkunde ederra izaten ari dela, pixka bat lan hori egin behar da, ni beti izaten duena, pedagogia lana egin behar da. Eta pedagogia lana egin behar baldin bada, gogia diot ez pedagogia, batzuk esango diraten ez, baina ni bakizu kostakoak. Pedagogia izanez, pedagogia eginez lortuko dugula asko. Pedagogiak ez digu inolaz ere ahantzi behar, ez digu ahanztera ekarri beste gauza bat, eta da exigentzia eta eskakizuna. Gure eskubidetan dago, baina eskubideak arpegi bikoak izaten dira, txamponak bezalaxe, eta orduan eskubideak bete beharrak dituzte. Eta guk ere euskararekiko bete beharrak baditugu, eta eskubideak aldarrikatzen ditugun neurri berean edo bete beharrak ere bete egin behar ditugu. Eta horretan berriz diotzuet, eskakizuna eskatzea bai, eskabidea bai, baina nik esango nuke pedagogia horren bitertez gauzak lehuntzea eta gauzak erraztea. Sentimendu gazi gozoa, aipatu duzu, eta datuek erakusten dute kezka sorrarazi dezakeen errealitate bat, ez? Eta horixe da, belaunaldiak aipatu dituzu, baita ere horixe, gazteen artean euskararen ezagutza edatuta dagoen arren, nolabaiteko etenaldia ematen ari dela transmisioan, eta une batetik aurrera jadanik ez dutela euskara erabiltzen. Bai, eta ez bakarrik hori, gazte horiek, neurri handi batean, bere hezkuntza prozesu osoan, euskararen bidez jakin izan dituztela edo izan dituztela ikasgaiak. Hori, begira, ni unibertsitateko irakasle izan naiz eta joan den ikastute arte, eta hori nabaritu izan da. Gogoratzen naiz orain dela 32 urte, euskarazko eskolak hasi ginenean, euskarazko eskolak zuzenbidean, edo kimikan, edo zuzenbideko mundua ezagutzen dut, garrantzitsua zein zan, garrantzitsua zan gure artean hitz egiten genuela euskaraz. Libururik ez genuen. Eta liburuak, azken baten apunte batzukin, edo testuak hartu, dana gaztelaniaz, edo frantzesez eta bar, eta horiek ala hola, eta itzultzen genituen, euskaratu genituen, eta bar. 32 urte geroago liburuak baditugu, baina 32 urte geroago ikasen artean gaztelaniaz hitz egiten dute, azterketak euskaraz hitz egiten dute, euskara hizkuntza formala da, baina ez naturaltasunez erabiltzen dena, bat-batekotasunez erabiltzen dena, eta nik esango nuke are okerrago. Euskararen bidez ikasitako hoiek, euskara bera erabiltzen dutenean euren zerekinetan, badaukate oraindik zer ikasia. Bide luzea eta erronka asko, ez? Baina egin beharrekoa, zergaitik ez. Egin beharrekoa, zergaitik ez. Nik uste dut hemen, herri honek horretarako, lehen esan dut, arlo garrantzitsuak erabazi dituela. Eta bat oso nik esango nuke, oso aintzat hartzekoa. Eta da, gizartearen aurrean badira oraindik erresistentziak euskararekiko, bai. Baina nik uste dut gero eta zabalago dauela euskararekiko respetua. Eta euskararekiko begirunea. Eta begirune horretatik abiatuta euskarak badituela bere espazio propioak, gorde egin behar dituela. Orain dela, 30 urte, seguru asko, edo 40 urte, inor gutxi pentsatuko zuen, halako aldizkari profesional baten euskararen testuak agertu behar zirela. Gaur egunean, euskaraz ez dizut esango oso osorik agertzen direnik, baina agertzen direnean, inork ez du ezer esaten. Errespetatu egiten da. Ez tazki, errespetutik bizitzara. Hau da, ezin dugu in vitro izan euskara, izan behar dugu in vivo. Hori garrantzitsua da. Azken mezu horrekin geldituko gara, Andres Urrutia, Euskaltzain burua, mila esker Hamaika telebistara gerturatzeagatik. Mila esker zuri. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara, solasaldiari bide emateko. Gaurkoan Jose Rabezerra eta Alaitz Argandoña. Orain arte. Hondurasko Guapinol ibaian burdin oxidoa ustiatzeko baimena eman dio hango gobernuak konpainia bati eta horrek arriskuan jarri du indigenen ura.
Herritar askok protesta ekintzak egin dituzte eta horietako batzuk espetxeratuak izan dira. Dalila Argueta nekazaria eta ingurumenaren defendatzailea zen Hondurasen, baina Kolon departamentuko ibaietako ura kutsatu duen mehatze ustiategi baten jarduera zalatzeagatik, enpresak mehatzatu zuen. Hala bere bizitza arriskuan zegoela ikusita alde egin behar izan zuen jaioterritik. Gaur egun artean bizi da basoetxean. Bueno, vengo de Honduras, un país que está en defensa constante por los derechos humanos, donde las defensoras y los defensores pues ejercemos una defensa apostando hasta con nuestra propia vida. Y esa defensa pues me ha obligado a migrar por estar en defensa de nuestro río, por ser parte de una comunidad que defiende sus bienes comunes. Duela 3 urte sorterritik ihes egin zuen Arguetak, Boteros mendiko mineralak ustiatzen dituen enpresak mehatzatuta. Guapinolko herritarrak lurrean ereiten dutenetik bizi dira. 2018an jabetu ziren ibaia lokastuta zetorrela zehazki enpresa errepideak eraikitzen ari zenean. Hala 2018tik gaur egunera arte enpresa horrek Guapinolko natur ondasunak sarraskitu dituela adierazi du Arguetak. Que es la empresa que está saqueando en este momento pues, los minerales de nuestra tierra y es una amenaza directa con todo lo que es la vida vegetal, animal y de nosotros mismos. Hotz larrituta antolatzen hasi ziren bizilagunak eta abuztuan kanpaleku bat egin zuten Boteros mendian. Baina 28. egunean militarrak agertu ziren. Kanpamenduan 400 lagun zeuden eta horiek usteko 1500 militar bidali zituzten. Arguetak azaldu duenez indarrez atera zituzten bertatik. El gobierno dejó muy clara la posición que tenía, que es estar a favor de las transnacionales, del extractivismo, de las hidroeléctricas y que el cordero al sacrificio siempre es el pueblo. Halaber, ondoren jazarpena asko gogortu zen. Enpresa sikarioak kontratatzen hasi zen eta Arguetak gogoratu duenez, 2 aldiz izan zen sikarioek jarraitua. Lehenengoan autoaren atzeko aldean tirokatu zuten eta bigarrenean armarekin mehatzatu zuten. Horrezagatik guztiagatik Zaragozan errefusiatu zen eta ondoren Euskal Herrian. Hala ere, erasoak ez ziren orduan eten Guapinolko defendatzaileentzat. 32 defendatzaile kriminalizatu zituzten eta horietako 11 borondatez auzitegian aurkeztu zirela nabarmendu du Arguetak. En el 2018 ellos voluntariamente se presentaron y logramos su libertad en 11 días de exigencia fuera de las audiencias que se dieron. Geroago beste 8 auzipetu borondatez ere aurkeztu ziren, baina gaur-gaurkoz kartzelatuta jarraitzen dute. Siguen aún privados de su libertad, siguen enfrentando el secuestro de su libertad, porque realmente eso es lo que están haciendo, están secuestrados por el Estado. Komunitateak ustiapena ukatu du baita enpresaren eraikuntza ere, baina fabrika bere horretan jarraitzen duela naturguneak trizkatzen main gaineratu du Arguetak. Eta egunero legez, solasaldiari bide emango diogu, eta horretarako gaurko solaskideak dira Alaitz Arkandoña, eguerdion? Eguerdion, Leire. Eta Joserra Becerra, eguerdion, ongi etorri. Lehenik eta behin gaurkoan izan den manifestazioari buruz hitz egingo dugu, Euskal Gehiengo Sindikalak deituta, hainbat ehunka lagun bildu dira kaleetan, nahiz eta euripean egon diren, eta beraien aldarrikapen nagusiak izan dira lan erreformaren aurkakoak, pentsioen erreformaren aurkakoak, eta monetaren beste aldean zerbitzu publikoen aldekoa, eta baita ere gizarte zerbitzuak indartzearen aldekoak. Bertan izan dira, esan dugun bezala ordezkari sindikalak ere, entzungo ditugu lehenik eta behin Michel Lakuntza, elako idazkari nagusia, eta Garbine Aramuru, labe sindikatuko idazkari nagusia. Pentsioen erreforma horren aurrean, gure ustez, EH Bilduk eta PNVek aukera badute geldiarazteko erreforma hortan planteatzen diren murrizketak. Hori da gaur egun hemen eskatu nahi dieguna, geldiarazteko murrizketa horiek. Baina mobilizazio ziklo horrek ere, bi hankak Euskal Herrian izan behar dituela, eta Euskal Herrian posible egin behar duela Madrilen posible ez den hori, ez? Eta balio behar duela Euskal Herrian ere bide horri propio bat elikatzeko, bertako gobernuak interpelatzeko eta bertako patronala interpelatzeko ere.
Horixe, sindikatu abertzaleek eskatu dutena, alde batetik Mitxel Lakuntza entzun dugu, alderdi politikoak interpelatuz, lan erreforma eta pentsio erreforma aurrera esateratzeko, eta bestetik labek subiranismoa, eskatuz Madrilgo erreformak ez izateko zuzenean ez dira. Nola ikusten duzu zuek, bihar bozkatuko dira Kongresuan pentsioan erreforma, lan erreforma ere bidean omen dago, gaurko manifestazioan aipatu dutenez, Europako funtsak omen dira erreforma hauek bultzatzen dutenak, nola ikusten ari zarete egoera? Bueno, mobilizazioak lan baldintza duinak eta pentsioen alde edo lan baldintzen alde beti dira beharrezkoak eta kaleetan eskatu behar ditu baldintza horiek, ez bakarrik kaleetan, baizik eta geure bizitzako arlo guztietan, geure lanean edo arlo politikoan bebai, eta ikuspuntu horretatik ulergarriak dira mobilizazio horiek eta sindikatuek defendatzen dute haiek defendatu behar dituzten interesak. Ikuspuntu horretatik ondo ikusten ditugu eta ikusiko dugu gobernuen erantzunak zeintzuk izango diren baldintza horiek hobetzeko eta pentsioak bermatzeko. Bai, azken bolada honetan, ja urteak daramatzate pentsionistek biltzen, eta proposamenak mahai gainean ipintzen, eta nik uste dut hemen faltatzen dena da borondate politikoa, eta entzuteko gaitasun falta susmatzen dut, ze azken finean nik uste dute arlo horretan ibiltzen direnak badituztela hainbat proiektu eta hainbat ideia mahai gainean ipintzeko, eta faltatzen dena da hori, beste aldekoek kontutan eukitzea. Baina gaurkoan ez dute soilik egin, Madrildik etorriko diren erreforma horien aurka, baizik eta Euskal Herriko errealitatea ere ekarri dute gogora eta salatu dute adibidez zerbitzu publikoak pribatizatzen ari direla. Hala uste duzue, hala ikusten duzue? Bai, nik uste dute hori pandemia garaian susmatzen genuena, eta zen privatizazioaren aldeko pausoak ematen ari zirela, begibistakoa da olakoak badaudela, ez da? Hainbeste itxaropena eta, ez dakite, itxaroteko zerrendak eta bakuntzak atzeratzen ari dira, orduan jendea zer egiten ari da? Privatizazioaren edo zerbitzu privatizatuaren erajoa, zerbitzu duin bat lortzeko. Azken bolada honetan ikusi duguna eta azkena izan da Samurreko ambulantza zerbitzuarena, aurreko plenoan Auzo Elkarteen Federazioan gu planteatu genuen hor plenoan ezela momentua izteko, esan ziguten Osakidetzak hartuko duela bere gainean Samurreko kompetentziak, nik zoriontzekoa da pentsatzea Osakidetza orain gaur egun dagoela indar, olako konpetentziak hartzeko, eta gure asusmoa da laster lan hori bideratuko dela ez dakit Gurutze Gorria edo Diako ambulantza zerbitzuarekin. Eta horrek suposatuko duena izango da, lehenengo eta behin ez daukate formakuntza berdina, beste aldetik lan baldintza duinak daukate gaur egungo plantilla, Samurreko plantilla, eta ez dakigu hori Gurutze Gorrian edo Diako zerbitzua zenolako lan baldintzak dituzten, eta gero gu beti pentsatzen dugu egin beharko dana da deszentralizazioa, ez? Horrek esan nahi du, Bilbotik sortu baldin bada zerbitzu bat, inor baino hobeago ez du lortuko. Ze azken finean, Samurreko zerbitzuak hemen lan egiten dute, ingurua ezagutzen dute, oso ondo formatuta daude, eta kanpotik etorritakoak ez dute jakingo hauek bezain ondo zenolako egoeran dagoen Bilboko bai auzokideok, bai zuhiltzaileok, bai udaltzaingoa. Eta gero beste alde batitik murrizketak direla eta atzo enteratu ginen, genekien, espero genuen, murrizketak egongo direla gure osasun zentroetan. Ze ordutegia murriztu egingo da, genekien hori arazo estrukturala bat dagoela, plantilla falta eskaz daukagulako, baina justo garai honetan hirugarren txertoarekin gaudenean eta gainera kutsadura dinot, repunte bat egon denean, justo hori ordutegi murrizketak egongo direla. Nik uste dut ez dagoela pentsatuta, ez dakite zenolako
ez dakit, irizpideak kontutan hartzen dute olako erabakiak hartzerakoan, baina nik uste dute kezkagarria dela. Gaurko manifestazioan bildu dira lan, pentsio eta bizi duina lelopean. Horixek izateko urrun gaude? Errealitate horretitik urrun gaude? Gero eta urrunago gaude, zoritxarrez, eta etorkizunari begira etorriko zaiguna ez da samurra. Beste kontua da, ea jendearen edo hiritarren sentsibilizazioa nahikoa den hori ikusteko, edo zerbitzu publikoen egoera ondo aztertzeko, eta ea fijatzen diren nola gauden, zenolako egoera daukagun eta nola dauden gauzak. Nere zalantza bakarra, mobilizazio ziklo honetan, nere zalantza bakarra da sindikatuek aipatu dutela greba orokorra aukera bat dela, eta niretzat hori hitz larriak dira. Hori da langileen tresna garrantzitsuena, botoi gorria, eta botoi hori zakatzeko ondo neurtu behar duzuea zuk eskatzen duzuna, eta kalean nabaritzen dena bide beretik doazen ala ez. Eta ikuspuntu horretatik gaurko mobilizazioak beharrezkoak dira, baina azken muturra, hau da, greba orokorra ondo neurtu behar duzu, eta gobernuen erantzuna, horrezagatik aipatu dut, gobernuen erantzuna ere begiratu behar du zen olakoa den, ondo neurtzeko momentu horretan gauden ala ez. Hala ikusten duzuzuk, hala hitz izan ere sindikatuek ez, aurreikusi dute ziklo mobilizatzaile bat datorrela, murrizketa guzti hauen aurrean, baina baita ere, azken aldian ere hitz egin da, mahai gainean jarri da, greba orokorraren behar hori edo deitzeko aukera hori, kalean ikusten duzu horretarako aldartea? Ni hori mobilizazioaren aldekoa naiz, hori argi eta garbi, gainera gu bai laster deituko dugu mobilizatzeko batez ere osasungintzan dauden murrizketaren aurre egiteko, baina zuk aipatutakoa nik uste dut greba orokorra hitz oso nagusiak dira, eta ez dakit nik batzutan, ez dakit elkartetan gaudenok eta sindikatuak eta holan, ez dakit vanguardia edo ez dakit hitz hori egokia den ala ez, baina zuk aipatutakoa nik uste dut ikusi behar dela ze nolako erantzuna egongo den gizartearen aldetik, ze hor dago bat izango da, eta hor dago hori nik uste dut kopuru aldetik neurtu egin beharko da, eta postu egiten baldin bada denok kalera atera beharko ginateke, eta horretarako nik uste dut aurrelan itzela egin beharko dela, bai pedagogia apurtzu bat, ze azken finean nik uste dut lan baldintzetan ez dira onenak gaur egun, eta jendea beti dago greba orokorraren beldur hori, deitzen denean, ez da gauza bera funtzionario baldin bazara, edo ez dakit taberna batean lan egiten baldin baduzu, zeolako apostua suposatu dituen ondorioak oso larriak izan ahalko dira. Nik uste dut beharrezkoa dela mahai gainean kolpe bat ematea. Nik uste dut ahalik eta lasterren, ze bai ikusten dudala murrizketak are eta aurrera joaten ari direla, baina nik uste dut, bai ikusten dute baliogarri esan aldala, baina aurrelana egin beharko da. Eta aurrelan hori guri tokatuko zaigu, bai elkarteok, sindikatuok eta... Sentsibilizatuta gauden ontzat izango da lan hori. Kontua da, zoritxarrez pandemiarekin sentsibilizazio lan hori askoz zailagoa da. Ze azken finean jendearen ikuspegia laburtzen da. Adibidez, zuk aipatu duzun hori osasun zerbitzuen egoera. Jendeak igual ez du ikusten orain, ze hainbeste gauza daude eta hain egoera larri batean gaudenez, pixka bat desapercibido pasatzen da jendearentzat, edo justu kontrakoa, ez dakigu. Orduan, nire zalantza da hori, ea jendeak ikusten duen eta ea jendea bide beretik badoan hori sindikatuek edo sentsibilizatuta gauden gizartearen parte honekin bat bagoaz edo ez. Gu zalantzak, kezkak eta hola bai trasladatzen digute, eta nik uste dut jendea bai dagoela jakinaren gainean,
baina igual faltatzen dana da, hori beste pausu bat, eta horretarako hori aurrelan egin beharko da, eta zer, bai, eta gainera esaten duguna, jendea nekatuta dago, guztiz, ez? Ez dakit nola esan, ez da, bai, hori, dinot, horren alde nago, ez dakit zer, baina, karo, gero pauso bat da kalera ateratzea, eta zure lana arriskoan jartzea. Ni, dinot, eta beti argi usten, ni mobilizazioaren aldekoa naiz, eta ni prest egongo nintzateke, baina bai ikusten dut horretarako, hori, aurrelan egin beharko dela. Herritarren beste kezketako bat da presioak gora eta goraka ari direla, azken aldian, eta bestalde soldatak momentuz ez direla ikutuko, beraz hortxe ere kezka eta ondorioak etorriko dira. Ez bakarrik erreforma hauei dagokionean, baizik eta erosteko ahalmenari dagokionean, oinarrizkoa dena. Bai, eta aipatu dugun sentsibilizazio bide horretan, falta zaiguna edo gizarteari falta zaiona da gauzak lotzea. Hau da, soldaten eta lan baldintzen arteko lotura, edo energiaren eskazia eta prezioen arteko lotura. Eta lotura horiek lotzen dituzunean, bai konturatzen zarela, okerreragoa zela oroar, eta zeo zer egin behar dugula eta kalean eskatu behar dugula guk duinak diren bizi baldintzak zenolakoak izan behar diren eta defendatu behar ditugu, ze azken finean gure ongizate sistema kolokan dago, gero eta egoera larriago batean, eta defendatu behar dugu. Politika alorrera egingo dugu salto, izan ere azken aldian Tapia legea izeneko lege proiektuak hautsak harrotu ditu, izan ere zuzenketa baten arabera interes publiko goreneko izeneko hainbat proiektu aurrera eraman ahal izango ditu Eusko Jaurlaritzak udalen oniritziarik gabe, eta noski honek ikamika handia sortu du. Nola ikusten duzue egoera, zalantzagarria da, kezkagarria da, zer suposatuko du? Nik oso kezkagarria ikusten dut, lehenengo eta behin udal autonomia zapalkuntza bat moduan ikusten dudalako, azken finean gobernuak egiten duena da esatea, ez dakit, igual beldur dira, igual ez dutelako jarraituko EAJak agindutako guztia, ze badaki guain bat proiektua Lemoako Zabortegia, Bergarako erraustegia eta Gasteizeko gazputzuena, atzera bota zan udaletxekoek ez zutelako ondo ikusten, eta horren gainean, nik uste dut hau jarri dute, nahi duten egiteko, eta nik uste dut hori kezkagarria dela. Eta gero beste ikuspuntu bat izango zala, ingurumenaren ikuspuntuetik suposatuko dituzten mugak, hemendik aurrera gauzak egiterakoan edo salatzerakoan, lege hau mai gainean ipini aldute eta esan behitu eske interes publikoaren gorenaren hartuta egin dezakegu nahi duguna. Orduan, bi arlo horietan nik oso kezkagarria ikusten dut. Bueno, entzuten duzunean interes publiko gorena, hitz hori gorena, ematen du ezin dugula ulertu zer den gorena eta norbaitek azaldu behar digun gorena zein den eta azaldu. Eta ondo dakigu da botere dunen interesa. Interes gorena da botere dunen interesa. Eta ikuspuntu horretatik, guztion edo interes publikoa edo guztion interesa izateko parte hartze zabala egin behar da, azken hitza eman herria eta alternatibak bilatu behar direla guztion artean. Eta ez gobernutik esatea hau da zuen interesa, guk geuk dakigu zein den gure interesa, ez da? Nondik dator, pentsatu behar dugu, interes publiko goren termino edo kontzeptu hori frankismoren garaitik datorkigula. Oraindik indarrean dagoen espropiazio legea, 50ko hamarkadan sortu zen lege hori eta oraindik indarrean dagoena, lege horrek sortu zuen kontzeptu hori, kontzeptu hau, eta legedi horren kutsu autoritario Eusko Jaurlaritzak hartu du frankismoren garaitik, eta
legedian jarri du, 21. Mendean egon arren. Nik guztiz ados, nik uste dute hemen hori garrantzitsuna da nor markatzen duen zein den interesa, ez? Eta zuk aipatutakoa izango dira boteretsuenak markatuko dutenak, ez? Eta ez hiritarroken iritzia entzun ostean, ez ezer. Eta bai esan nahi dudala da bihar 6:30, arratsaldeko 6:30 egongo dela konzentrazio bat Eusko Jaurlaritzaren aurrean hau salatzeko, sukar horiak deitutakoa. Orduan nik uste dut bai badekogu mobilizazioa hor gure aurrean parte hartzeko. Izan ere, etor daitezken proiektuen artean, egon daitezke parke eoliko handiak, adibidez berriro ere gaz putzuak martxan jartzea krisi energetikoan gaudelako, baina noski proiektu guzti hauek ikusi beharko da zenolako ondorioak ekarriko dituen udalerrietan, herritarrengan, Bergarako pirolisi planta, burura datorkigu azken aldian. Udalek ezin dute ezer egin honen aurrean? Hortik aipatu dute igual ez dela konstituzionala onartutakoa, baina nik uste dut baietz, espropiazio legean figura berbera agertzen da eta aplikatzen da, ez bakarrik proiektu erraldoiak eraikitzeko, baizik eta errepide bat sortzeko edo kale bat hortik pasatzeko erabiltzen da hori, interes orokorrarena. Orduan, nork erabakitzen du interes orokorra zure herritik edo zure ondasunetik pasatuko dela, zure gainetik eta zuk ezer esan gabe, hori pixka bat totalitarioa da. Hori ez da demokratikoa. Eta zuen eskubide guztiak besteen menpe geratzen dira, besteen esku geratzen dira. Orduan, zuk esan duzunez oso kezkagarria da, baina ikusten ari gara, ez bakarrik hemen, baizik estatu mailan eta Europa mailan, gauza bera gertatzen ari dela, eta oso interesgarria da guztiontzat, inork ez daki nork erabaki duen, baina egin behar da, bai, ala bai, legedia, ingurumena babesteko legedia, lan baldintzak babesteko legedia, hori dena baztertzen da, eta interes orokorrarena aipatzen da dena egiteko. Ikusiko da zertan gelditzen den, oposizioko hainbat alderdik aipatu dute zuzenketaren kontra egingo dutela, ikusiko da zertan gelditzen den, adi jarraituko dugu eta gaiz aldatuko dugu eta arrazakeriaz ere hitz egingo dugu, izan ere amuge, emakume ikitoen elkarteak ikerketa bat egin du, testeo bat egin du nolabait esateko, eta 20 establezimenduetan sartu dira, erosketak egiteko, eta ikusi dute, hain zuzen ere, ikitoen aurkako jazarpen eta jarrera okerrak betetzen direla. Eta horietako 20 establezimenduetik 16etan detektatu dituzten, nolabait esateko 80%. Zen nolako realitatea ekartzen du azalera, ez? Amuge elkarteak eginiko ikerketa honek? Lehenengoa hori aurreiritziak ez dira aldatu, gizarte zati baten kriminalizazioa mai gainean ipini dute, nik uste dute guztiok bagenekiela hor zegoela, ez da harritzeko modukoa. Gero, bebai, bideoak eta holan ikusterakoan, ni konturatu naiz ze privilegiatua naizen, zuria lehenengo munduan bizi izateagatik, eta bakarrik hori izan da loteria suertatuko balitzai den moduan, ze inork ez dakin non biziko garen eta zen nolako kolorearekin jaioko garen, beraz ez da meritu bat. Eta gero nik uste dut bebai, zen nolako arro egon beharko diren, ze batzutan beraien izaera ez dute aldatzen, nik uste dute heldu garela puntu batera, non ia guztio goaz jantzita nahiko antzekoak, eta nik uste dut hijituaren arrotasuna, ez dakit zurei ontzekoa dela, azken finean haiek ez dira aldatzen beraien janzkera, ez dute bere izaera aldatzen, eta horrezegatik pairatzen dituzte hainbat
tratu txarrak, ez da, esken finean tratu txarrak direla denda batean sartzerakoan egotea segurata zure atzetik, edo begirada txarrak hori pairatzearena. Nik gogoratzen dut, behin joan nintzela nire klasikideekin Zubiartera, baimena eskatuta hainbat grabaketak egitera, eta segurata gure atzetik zijoan. Ni iruditu zitzaidan superbortitza. Gainera, klaro, gero zu aurre egiten baldin baduzu, hor, dinot, egoera, ez dakit, arriskutsua sor daitek, eta hor, beti poliziari deitzen diet, dinot, da gauza bat, bilatu barik, haiek egunero pairatzen dutela, ez? Eta nik uste dut oso kezkagarria dela, eta hor gizortoren errua dela. Azken finean nik uste dute baita ere pedagogia falta dagoela, eta beti aurre iritzeak apurtzeko lan itzela egin beharko dela, bai eskolan eta baita ere gizarte orokorrean, ez? Ze seguratak, ze nolako, tailerrak edo zer daukaten, ez? Baina beti jotzen dute jendearen berdinaren kontra, ez da? Orduan nik uste dute, kezkagarria dela, eta gainera da gauza bat, pairatzen dituztela oso txikiak direnetik. Ez da gauza bat, gazteriaren kontrako ez, nahiz eta oso txikiak izan, sartzen baldin badira supermerkatu batean, seguratak beraien atzetik doaz, eta hori, benetan da oso bortitza. Aurre iritziak hor daude, eta arrazoia duzu. Egia da iraganean arazoak egon direla baztertzean zeuden pertsona batzuekin, edo pertsona horiek sartuta, baina justu Ijitoen elkarteak eta Andre Ijitoen elkarteek lan gogorra egiten ari direla orain aukerak emateko pertsona horiei eta joera horiek aldatzeko. Eta ikuspuntu horretatik oso baliogarria da haiek egiten ari diren lana eta egin duten ikerketa, gizartearen aldetik guk ere geure ikuspuntua moldatzeko eta geure ikuspegia aldatzeko, ezta? Guretzat ondo datorkigu egindako ikerketa, geuk ere, ez bakarrik haiek, geuk ere geure ikuspuntua aldatzeko. Ikuspuntu horretatik oso ondo ikusten dute egiten duten lana eta primeran. Eta gainera nik uste dut izeberren punta baino ez dala, ez? Gero etxebizitza topatzerakoan, lana topatzerakoan, hainbat oztoporen kontra jo behar dutela, ez? Nik hori, kriston sortea daukagu dino tokatu zaigunarekin, benetan. Hemen utziko dugu gaurko solasaldia, Joserra Becerra eta Laritz Argandoña, mila esker, beste egun batean gurekin izateagatik. Eta jarraian eguneko albiste nagusiak, Carolina Suárez lankidaren eskutik. Ondo izan. Talde lanean. Bakoitzak berea emanez. Eta denok bat eginez. Lortuko dugu. Euskara talde lana da. Abenduak 3. Euskararen nazioarteko eguna. Badu? Bada. Badu. Behar bada. Bada ez bada. Bai